300 urte baino gehiagoko festan lehenengo aldiz ez da benetako antzararik izango bihar Lekeition. Ja momentu heldu dela. Antzar naturalak topatia gero eta gatxao da, datorren urtean lege barri bat daukau ezin jana erabili animalizak, eta ja pentsatzen dugu garaia dela aldaketa hori emoteko. Egotan asmae benien gomaskua bai, pilo bat problema hon zirean. Deporiak esan dago, gomaskuak esan dela danak eta... Honena, ez galtzeko zaila. Da, neix eta ondik gazte kuadria batzuk edo baita nagusi kuadria batzuk adoseon benetazkoa zeidu birdabela, gu oso gustora gauzera baki horreaz. Betidan ikuki dau nahiko argi gomazko antzarra aukeratu izan dugu beti. 2014ko antzara egunean erabilizen estreinakoz Gaiker Teknologia Zentroak diseinatutako plastikozko antzara. Erabakia ez da denen gustukoa izan. Nik aixen aiot, beti gurak. Bardin jat, gomazku edo naturala edo txokolatezku. Polemikak polemika, antzara mekanikoaren alde egin dutenak gehiago izan dira urtez urte, azkeneko edizioan taldeen 175. Hau da antzartek, hau da harrapatzailea gelditzen dena kokotak entzen badako. Azkenengoko urtitan emoten dau espektakulo gehiago. Honek ez dau errementaten. Festaren aldaketen lekuko kuadrilla veteranoenetakoa da Talorena. Gogoan dauka 1986 arte bizirik egoten zirela hegaztiak. Piko gogorra dauke, eta orduan arekin kontuz. Aurten bere seme Nestor izango da lehenengo zarrapatzaile. Endo gaina nik anaizia, zapostua. Minimo 5. Potinei azken ukituak ematen ari dira denak, 100 gora, inoiz baino ontzi gehiago kartuko dute parte biharko antzara jokoan. Bardina izango da. Jokua aurrera doia, eta herrizak ilusio bardina sartzen dago. Bardin guk atrapako antzarra. Ohitura egokituta eta Lekeitioko portua berrantolatu denetik ere lehenengo antzara eguna izango da biharkoa.